Iruritako udal pilotalekutik, arratsalde on dizuela pilotazaleok. Baztango bigarren herririk handienean gara gaur, Iruritan, eta hemengo jaialdiak hartu behar dituen bi jaialdien kontaketa egiteko freskara, lehendabizikoan Nagore Galeano eta Alejandra Perez hariko dira batetik hauek urdinez, eta gorriz hariko direnak berriz. Ibarrola eta Bertiz izango dira, izan Ibarrola eta Naia Bertiz. Hortxe doaz promozio mailako txapelketaren laugarren jardunaldiko partida jokatu behar duten lau pilotariak. Josu Prin, Nafarroako pilota federazioko epailearekin batera kantxaren erdira. Lau pilotariak agurtu, txaparen koloreak laurei erakutsi eta bota du epaileak txapagorantz, lehendabiziko sakea. Nagore Galeano katerako du, Jera Iturriaga, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon unai. Bi partidako jaialdia, agitz polita eta tentagarria aurrez behintzat. Zer nolako jaialdia espero behar dugu, puntu premian Nagore Galeano eta Alejandra Perez, eta haien aurka sailkapen buru diren Ibarrola eta Bertiz zer nolako partida espero behar dugu promozioko hauxe. Ba, nik uste, hoxe esan duzun bezala ez, Ibarrola eta Bertizek txapelketari hasiera bikaine eman zioan, eta ja bi puntun ja bere badie, eta kontrara Galeano eta Perezeko hoxe puntu igabe saitzen due, gaurkoa derrigorrezko izango luke aukeraren bat mantentzeko. Bi partidako jaialdia denez, partiden arteko tarte horretan berrituko ditugu sailkapenak, hasi da jaialdiko lehendabizikoa Nagorren sake batekin, eta lehendabizikoa erantzunik gabe geratu da, pilotalekua bazkarra da, saketik atera egiten da pilotan, Nagore eta Aizana ikusi ditugu, berotzen zebiltzala sake luzeak ateratzen, Nagorek 3 terdira atera du, eta 4 terdira atera ditu pare bat, Aizana Ibarrolak, beraz pilotalekua bizia den seinale izango da hori, eta behintzat partidan zehar sake ez min egitea lortzen duenak, aurkariei erasateko bidea izango du saketik. Bai, batez ere izan oso sakatzaile ona da, ikusi da txapelketan zehar saketik mina handia indula guain arte, eta gero ikusiko da hori pilota hartzen duen berak sakerako nola erantzuten du, baina nik uste bai, arriskutsua izan daitekeela gaurrea izan bere sake zital horrekin. Gaurko jaialdiko lehendabiziko pilotea ikusten ari gara, bigarren tantoa jokoan, aurrelarien ingurumarian dabil pilota, Alejandrak Zabalera, korrik egin behar Naia Bertizek eta ezin jaso. Zabalera naita bidali du pilota hori Alejandra Perezek eta aurkari biak urrun ziren pilotatik eta ez dute iristeko betarik izan, 2 eta huts markagailuan. Bai, hasiera ona gorrintzat, horrek konfiantzarako balioko dioa, beti hasieratik hasten zanen, tantoak zure alde erortzen, gero konfiantzarako baliogarri izaten da, eta horrek indar ematen dioan partidu hontako. Torberriz ere, Nagore Galeano Antzuolarra Gipuzkoarra sakera, erdi-erdikoa, baina 3 terdira ikustiko duzue, pilota zaleok, pilotalekua oso dela bizia, eta pilota irten egiten dela, eta horrek mesede egiten dio sakatzaile ona den pilotariari, eta nola Nagore ala izane sakean ongi moldatzen diren bi pilotari ditugu, eta beraz talde hartatik elkarri bine egiteko aukera izango dute, sakea baliatuta. Bai, pilotalekue, erasorako aproposagoa, defenditzeko zailegoa da, baina, nik uste lau pilotarik, pixkoa tanto pilotaka da gehioko tanto bat beharko lukeala, pixkoa berotzeko. Bat eta bi markagailuan, sake ateratzera dator, Aizane Ibarrola, luze atera du, ia 4 terdira, 6 terditik erantzun behar Alejandra Perezek, gainean izan da pilota, baina kontrakantxara joan zaio, sake bizi atera du, Aizanek oraingo honetan. Bai, pixkoa gaina etorri zaio ez, nik uste pixkoa distantzie kontrolatzen lanak izango dituela hasieran, lurretik nola ateratzen den hartzen dion arte, eta ikusi dagoen saketik eman indiola ez, Aizane pilota oso bizi moitzen duen pilotari da, eta hasiera hontan horire nabarikoa da. Sake bizi hau ere, luze, hau ere pixka bat gainera etorri ote zaion esango nuke, 5 terditik ezin itzuli Alejandra Perezek, 3. urdinentzat 3 eta 2 markagailuan. Lau pilotarien estatistikak, datuak errepasatuko ditugu hasi aurretik. Kontaketan jarraitu aurretik bederen, Aizana Ibarrola da, laukotean gazteena 14 urte ditu, eta iruindarra da, 15 urteko Naia Bertiz sunbildarrarekin ari da bikotea osatzen, aurkariak berriz. 18 urteko Nagore Galeano Antzuolarra eta 16 urteko Santo Domingo de la Calzadako Alejandra Perez, hau ere sake gaiztoa,
erantzunik gabe geratu dena, 4-2, hoi bezala sakez min handia egingo du gaur, antza denez, zaizan Ibarrolak. Bai, goengo sakea oso osona zen, ez? Hemen 6 inguru hontan ezkerparetan erabat sartutako pilota izan da, eta eramateko ia ezinezkoa, ez, Alejandrantzat. 4-2 urdinak aurretik, hau erdi-erdiko sakea, baina indarrean eta bizi, kontroli gabe, Alejandraren erantzuna, erabat desbideratuta joan da, iaia sabairaino, 5-2, min handia egiten ari da sakez, zaizane Ibarrola. Bai, garrantzitsua da pixkoat, guainik pilotari gaztek die hori ere badauke ikasteko, ez, eta aizanek ematen dion velozidade horrekin nahikoa luke pixkoat gerri esartuta eutxingo balu, ez? Azkenen askatzea joaten da, berare indarra ematea, eta azkenen aizanek ematen dion indarrakin eta zuk sartu nahi diozun horrekin askotan joaten da pilota bera, ez? Nahikoa da pixkoat gerri esartuko balio, eta eskumuturrekin bakarrik erantzun. Hau erdira, baina gainera etorri zaio Alejandrari eta ezin itzuli. Sakea atxeden setera datoz. Korriak 6-2, markagailuan alde hartzen ari dira. Pixkanaka, ia horrekabean partida hasi dela. Ez baitira oraindik 5 minutu eta lautantoren zuloa dutenean, atxeden setera etortzea erabaki dute Gipuzkoarrak eta Errioxarrak, eta Errioxarrak etorri orduko esaten ibili dira. Pilotalekua bazkarra dela izan erentzako egokia eta hasieratik hori berresten ari da. Izan oso sakatzaile ona da, bizi darabil pilota eta sakeak edo gorputzera edo abiadura bizian gorputzera atera gabe ere tanto bilakatu ditu eta 6-5 tanto bilakatu dira. Bai, horrelaxe. Uste garrantzitsua dela guain kanpotik, ez? Botillero lana hortarako da, pixkoa kanpotik antzemateko, ez? Nola iden jartzen pilotara, nola jarri beharko luken basake oikei erantzuteko, eta nik uste guain nagoren aitek lan hori ongin izan dula, eta ea guain sake hau erantzuteko gai den. Nagoren aita, Jose Mari Galea, no? Hurbildu zaie, Alabari eta Alejandra Perezi, atxeden setera. Zerbait esan, eta badator berriz ere sakera aitzana Ibarrola, behar badazuek etxetik etzen duten entzungo, baina bertzako epailea Josu Prim Laxoan ere badabil epaile lanetan, eta epaile ez ezik Xaxari ere bada, eta gaurkoan Xaxari lan hori egin behar du eskuskako modalitatean gaude, ezkarparetan, baina tira. Hemen baztan inguru honetan Laxoak ospea du, eta behar bada tarteka, marteka ala ibiliko da. Epaile bera ere tantoa kantatzen, gainera ez dauka pilotalekuak markagailurik, garai batean epaileak esan digu lehentxeago kolperen bat jota, pilotakadaren bat jota izorratu egin zela, eta ordutik baztango udalak ez du markagailurik jarri, ados pilotaren ekarri berri izan duzue gaur bertaraiera, eta tarteka pilotazaleak ere emaitza nola den eta partida nola doan jakin dezan, ez da txarra izango. Josu Primek Xaxari lana egitea, beste tanto bat jokoan, markagailuan 8-2, Alejandra Perez ekatzera, nahi aberti sartuko da espaldiko parteziokoan, aurreko tanto gehienak ez baitira. Sobera piloteatuak izan. Ibarrola. Jokoan luze, bertan da Perez, kantxa erdira. Bertiz. Iruterditik, Perezek. Luze, baina aurrera. Ibarrolak zabalera. Galeanok. Pilota luzatu, altuera eman eta iruterdian ipini. Bertizek atera, eta gero berriz ere. Errioxarrak Alejandra Perezek atzera, bildu. Aizan Ibarrolak, bere burua lurrera botata, Alejandrak jaso eta segidan korrika egin behar. Atzeraka etortzeko eta pilota jasotzeko. Aizane. Jokoan moztu nahi izan du hor, eskuan kateatu egin zaio pilota, baina jokaldia egiten saiatu da, Alejandrak atzera, gero nahi abertizek ere bai. Eta lehenko lepotik burua atzera berriz ere. Alejandra Perezek bizi moztu du pilota hori. Aiztan Ibarrolak, atzeraka etorri behar izan du korrik eta presaka Nagore Galeanok, eta ez zin jaso, bederatzi eta markagailuan hau tanto piloteatu izan da, baina izaneren bizitasun hori nabari dugu kantxan, tantoa berak egitea lortu du, eta 9. honezkero
urdinez ari direnentzat. Bai, beste martxa bat jartzen nahi da partiduri, bizitasun horrekin mini egiten nahi da, eta ezin jarriz ikusten ditondik ez, Nagore eta Alejandra bera, aurreagi jartzen die pilotara kasu hontan bezalaxe, eta, bueno, pazientzi geixiokin, pixkoat geixio itxin beharko lioke pilotai erortzea, esku esartzeko, eta nik uste ez diela asmatzen nahi ez, bizitasun horrei erantzune bilatzen. Sake aurrekoak baino laburrago atera du, baina hemen indar bizian ateratzen da pilota, eta saketik asko nahasten ari da aurkariak, izan Ibarrola, eta hori segitea izango du xede, hemendik aurrera 22. Helduko badira, arma nagusia baita ukasakea, Nafar gazteak, sakeari erantzun egin dio Alejandra Perezek. Legezarrean normabikoa zabaleratu eginda eta lekutz oso kanpo ziren nola Nagore ala Alejandra, eta ez dira iritsi pilota hartara, 11 eta 2 markagailuan, oso azkar doa partida eta konturatzerako iritsi dira egin beharrekoen erdietara. Bai, Aizan eta Naia. Alaxe da ez, esan du hasieran hasiera ona eman diola aurreneko bitantoak gorrik lortu dituelako, baino sakea errekuperatu donetik Aizanek mina handia egiten nahi da ez, zuzenen sakea egiten ez donen, bigarren pelotak adare oso aurren gelditzen zaiolako, eta bai, egia esan saketik sarraski handi xamarra. Sake hau ere baztertua, eta aurreko beste 6 geratu diren antzera, hau ere harraposturik gabe geratu da, 12. Naia da Nafarrentzat, Aizanerentzat eta Naiarentzat, eta saketik ari da partida erabakitzen Ibarrola gaztea. Berriz ere bat orsakera, Aizane terparetara itxasita, gerria makurtu egin behar Alejandrak, baina ez dinekarri 13. Naia da. Urdinentzat 13 eta 2, eta oso azkar ari da partida joaten, eta gero eta gertuago 22. eta beste puntu bat Aizanek eta Naiak. Bai, buruke azkenen lan egiten du ez, saketik aidienen eta hainbeste kostatzen zaizunen sakea errestatzea azkenen burukre, bueno, ez ezkori sartzen zaizo burun eta azkenen zaila izaten da aurreikia. Dena den bagoengo sakea ere oso ona izan da, eta, bueno, Aizan egizan beritxu zaido sakea nahi erabiltzen da nahi duen tokin jartzen. Sake hau ere gaizto, ez zineraman Perezek 14. izan da hau urdinentzat, 14 eta 2 puntu premian dira, Nagore Galeano eta Alejandra Perez, eta partida irabaztea oraindik ez dute zinezko, naiz eta oso zaila izan, baina 22 iristeko aukerarik ez badute ere, hemen alik eta tanto gehien egiteak garrantzia izan lezake, gero berdinketa kasuan edo aberaxeari begiradaren bat jo behar bazaio, alik eta tanto gehien izateak mesede egiten duelako noski. Bai, baina aurreko partidutan erantzeko agertatu zaioa beraxa momentuz nahiko txarra dauke, ordu, bueno, partidu hau galduko balue, oso aukera gutxikin geldituko lieke, kontun hartuta finalerako lehen bi sailkatuk pasatuko liekela, eta momentuz oso atzen geldituko lieke ez. Hau laburrago eta Nagoreri atera dio Aizanek, eta ahoko zuloan Nagorek utzi dion pilota hori, bi pareta eginaz amaitu du Ibarrolak 16. honezkero, 16. lortu dute dagoeneko. Naiak eta Aizanek, eta benetan sarraski handia egiten ari da. Berezik isaketik Aizane Ibarrola, eta oraingoan ere 3 pilotak adarekin lortu du tantoa bukatzea, aurrean pilota askotan uzten ari baitzaizkie aurkariak Aizaneri. Bai, saketik hasten da partidu eta saketik oso gertu gelditzen zaio Aizaneri pilota, eta bigarren pilotaka da hortan ongi aprobetxatzen nahi da, ez? Nik uste gorrik pixkoa partidutik atea diela, azkenen saketik hainbeste sake sartu ondoren, eta bueno, Nagore berare aukera igabe ikusten da ez, sartzeko edo launtzeko, eta horrek pixko bat partidutik atera ditola, eta zaila izango dela, guain markagaiun daukean alde honekin aurrea itea ez. 15 zulo ez dakit, ez dute luketen hobe, berriz ere atxeden setera etorri eta partida geratzea. Joera ez dakit, etengo luketen, baina behintzat atxeden hartuta berriz ere partida eten da jokoan sartzera. Ez dakit ez dute luketen hobe, 18 eta 2 markagailuan hor Alejandraren erantzunak
Aizaneren bizkarrean jo du, baina ez du deus, iruindarrak. Bai, berriz nahiko aurren hartu pilotaka da, ez eskun sartu, eta, bueno, izan eri jo dio, baina zorionez, minik eman gabe. Eta gainera aurretik denean, mina txikiago izaten da, 18 eta bido bat aurretik, aizea alde dutelari dira jokatzen, eta tira. Guztiak ezin dira, ondo batera, eta 3. lortu dute. Nagorek eta Alejandrak ona zen pilota mozteko intentzioa, baina txapan geratu zaio 3 eta 18. Bai, bueno, holaxe da ez, berriz edarki mozutako pilota izan da, kasu honetan txapara joan zaio, eta ea gorrik, Nagorek berak saketik lehenengo tantoa lortu do, ea berak saketik asmatzen don, eta tanto batzuk pilatzen hasi daitezken. Eta behar bada zuloa hain handia eta hain nabarmena denean, jostari eta loxagabe aritzeko aukera ere izaten da, eta behar bada zaleak gozarazteko helburuarekin hariko da hemen, Aizan Eibarrola 22 egin beharra dago noski, baina 15 tantoko goltxoia eukita jolasteko bide izango du, jokatzeko baino gehiago. Aizan Eibarrolak hemendik aurrera, berriz ere bera sartuko da jokoan, pilota moztu, ezker paretara itxatxi egin zaio pilota hori Nagoreri eta ezkerrez ezin atera, pilota moztuta aurrekoan ez bezala oraingoan helburua lortu du. Aizan Eibarrolak 19 eta 3 markagailuan eta tanto bakarra egin ahala izan dute. Nagorek eta Alejandrak eta berriz ere sakea Nafar gazteak hartu du. Bai, oso burumakor ikusten ditu ez. Bueno, gaztetasun hortan de kosta, guaini kosta iten zaioa ez, olako emaitzatei buelta emateko gai izatea, azkenen, bueno, buruk lan asko iten dulako, eta ikusten da ez, bueno, sake restortan konfiantza gabe da bilela Alejandra, horrek epizko bat gero Nagore berare kutsatzen dula, eta, bueno, momentu honetan, bueno, hoxe ez, oso errex, saketik hasi eta saketik bukatuz Aizane bera. Sake hau erdikoa izan da, baina pilota indarrean atera hoi da, eta noski indarrean baldin badoa, behar bada, oinak ez zituen ongi tinkatuko zolan Alejandra Perezek, eta horrek are gehiago zailtzen du kolpaketa, eta ez zinera eman, 23 markagailuan, sake honen erantzuna ere ez da zenbatzeko moduko pilotaka da izan, 21 naia da. Aizanerentzat eta nahiarentzat, 21 eta 3 markagailuan, eta hautsi izango da, orain datorren sake hau izango da, Aizanek aterako duen azkena, balekoa baldin bada bederen, badator, korrika txikian, Ibarrola atera du sakea, balekoa da, eta atera beharreko sake guztiak. Ibarrola aurrean da pilota, txokoan, korrika egin behar Alejandrak, ez iritsi, pilota hartara, 22 eta 3, txokoan pilota utzita bukatu du tantoa. Eta partida, Aizan Eibarrolak 22 eta 3 garaipen garbia. Bi nafarrentzat eta beste puntu garrantzitsu bat haientzat. Bai, bueno, Aizanentzat eta nahiantzat beste puntu bat, honek berriz sailkapen buru jarriko ditu eta oso ongi kokatuta geldituko die final hortara sailkatzeko bide hortan. Eta berriz, bueno, besten kasun alderantziz ez, gutxi gora bera kasi eliminatuta esango ginuke geldituko liekela, baina, bueno, txapelketa aurrera seitzen do, beraik sarriatu behar du gaurkoai buelta ematen, eta ea buru altxatzen duen, gaurkoa golpea handia izango da, baina, bueno, internamentuta bueltatu behar da, ikasi behar da, internamentuta nolako sakei erantzuten, eta hortxe eukiko duelana, datorren partidui behide ez. Partida azkar joan da, 16 minutu eta 19 segundo besterik ez du iraun, eta hauek izan dira, 4 pilotariek utzi dituzten zenbakiak edo estatistikak. Sakez 13 tanto bukatu ditu. Aizanek, txokoan bat, biparetaz beste bi, eta baita moztutako beste bi tanto ere, beraz, Aizanek zenbaki guztiak batuta, 18 utzi ditu 22-tik, eta besteak bateko hutsak eta besteko zortez egindakoak, 18 eta 4 hortxe ateratzen dira urdinen 22ak eta garaipen garbia lortu dute. Nahi abertizek ez du ez egindakorik ez galdutakorik izan, eta gorrienak izan dira egindako lehen biak, sakez hasieran Nagoreren lehen da bizikoa, eta bigarrena Zabalera jota Alejandrak lortu duena, eta ondoren gorrien 3. izan da Aizanek galdu duen pilota bat, sailkapena zertan den errepasa dezagun, bigarren partidan bete-betean sartu aitzin, eta
behin zenbakiak eta sailkapenak errepasatuta. Tartetxo bat hartuko dugu, bigarren partidaren kontaketariekin aurretik. Sailkapen buru dira, 3 partida jokatu eta 3 irabazita. Ibarrola eta Bertiz, bigarren postuan dira. Bakarra jokatu eta irabazita. Oskoz eta Sotil, bakarra jokatu eta irabazi gabe -14 aberasarekin ditugu Natale Aranburu eta Amaia Arrastia, eta 3 jokatu eta punturik gabe -25 aberasarekin gaur arte. Gaurko beste 3 zenbatu beharko dira, eta Ibarrolaren eta Bertizen 22 tanto positibo horiek ere zakuratu beharko zaizkie bi nafarrei. 3 punturik gabe jarraituko dute Nagore Galeanok eta Alejandra Perez. Horrelaxe beraz, sailkapenean gauzak, Ibarrola eta Bertiz sailkapen buru, eta ondoren Oskoz Sotil, Aranburu Arrastia eta Galeano Alejandra Perez bikoteak. Zenbakiak horrelaxe ditugu, eta jada lehendabiziko partidarekikoak amaitutzat emango ditugu komentario hauekintxe, eta bigarren partidan sartuko gara jarraian. Bigarren partida maila nagusiari dagokiona izango da, maila nagusiko txapelketaren 11. jardunaldiko partida bakarra izango dugu jarraian, eta bertan gorriz ariko dira. Berotzen ari diren Nagore Maili Barrokal eta Naroa Agirre, eta Urdinez aurkari, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala izango dituzte, eta hemen behar bada haiek ere ez ustean harrapatuko zituen partidaren iraupen hain laburrak. Azkar hasi behar izan dutelako kantxara etorrita berotzen, eta beroketan denbora pixka bat beharko dute behar bada, aurreneko partida oso azkar bukatu baita. Bai, hala da ez, nik uste ez dioala denbo asko eman izan berotzeko, azkenen, aurreneko partidu inorrek zun espero ez, hain azkar joatea, oso azkarra izan da, beraiek, beroketa lanetan aizie, baina, denbora pixko bat beharko due berotzeko, eta gaina garrantzitsu izango da ez, ikusita beraien arteko aurreko norgehiagoka oso parekoa izan zela, garrantzitsu izango da berotuta eta ongi sartzea partidun, eta denbora pixkoa beharko du ez, beroketa hori ongiteko. Bikote bi hauek, okerretzpan naiz, Sopuertan jokatu zuten elkarren aurka abenduaren amaieran, eta orduan Goiurik eta Iratik lortu zuten garaipena eta puntua, baina Sopuertako pilotalekua ezetasun askokoa izan zen, aspaldi bertan pilota jaialdirik hartu gabeak ziren, eta behar bada pilotalekua bola da hartan egin zuen euritea zela gauza ez zegoen baldintzarik onenetan jokatzeko. Entzun nituen, jaialdia ez dut zen bertan bera utzi behar izan ere esaten, eta orduko emaitza eta bertan gertaturikoa gaur gertatu behar denarekin ez dinarka daiteke. Ez, azkenen hemen, pilotaleko egoera eharren dago, aitzaikik ez daukea partidu hon bat diteko, 4 pilotaria hundik antxan, gogo hundikin, aurreko jaialdin markatu Berrokal eta Agirrek 2 puntu eskuratuta etorriko die, eta horrek konfiantza emanen dio, eta beste alde batetik, Goiuri eta Irati aspalditxoan ikusi gabe gaude, baina, beraiek puntuk behar ditu, azkenen sailkapena oso estu daolako, eta nik uste hor gehiagoka bete-betea ikusiko dula. Urtarrilaren 7an jokatu zuten Goiurik eta Iratik orain urrengo Lizartzan Iturriagaren eta Orbegozoren aurka, eta bertan 22 eta 15 okerrezpanago galtzea egokitu zitzaien Goiuriri eta Iratiri. Ez dira, lere pilotalekuetatik kanpo ibili, entrenatzen eta jarraitu dute. Goiurik Elgoibarko San Anton torneoaren finala jokatu zuen lauterdian Leire Garairen aurka, eta hori irabazterik ez zuen izan, eta aurreko astean ekin zion emakume Master Cup zirkuituaren binakako txapelketari. Amaia Aldairekin batera Irati Zabalak, eta beraz A2 pilotaren txapelketan ez dira aritu, baina pilotaleku ibili dira partida bat jokatzen gutxienez Irati eta Goiuri. Bai, nik uste kontzentratuta daudela, gaur beraintzat puntu garrantzitsua da, biharrei jokatzen du, 2 puntu jokoan ditue momentu hontan, eta atera nahiko ditue 2 puntuoik, ez? Azkenen hemen partidu guztiko horrak die, oso zaila da puntuek pilatzea, eta ikusiko da gaur zein nagusitzen den. Edarki da ikusiko dugu zein nagusitzen den, tartetxo bat hartuko dugu guk ere, eta partida hasi baino lehentxeago etorriko gara, sailkapena zertan den errepasatu, eta horren ostean partidan bete-betean hasi eta buka sartzeko. Partida osorik kontatuko dizuegulako jarraian, beroketariketak egiten utziko diegu 4 pilotariei, eta ondotxo berotuta daudenean ekingo diegu guk ere kontaketa lanari. Gorriz gogoratu Maili Barrokal eta Naroa Agirre izango ditugula
Urdinez aurkari, Oiuri Zabaleta eta Irati Zabala izango dituzte Iruritako bigarren partida honetan, binakako txapelketan nagusiaren 11. jardunaldiari dagokion honetan, laster izango da hori, berehala gara esan bezala, partida hasi eta buka oso osorik kontatzeko gertu. Horrentxe arte. Elastikoak eta kirol jartxeak erantzik gabe daude oraindik pilotariak, baina partida une batetik bestera hasteko moduan izango direnez,
11. jardunaldia hasi aurretik sailkapena nola dugun errepasatuko dugu. 4 partida jokatu eta 3 irabazita 17 puntuko aberasarekin sailkapen buru dira Iturriaga eta Orbegozo. 2. postuan dira 3tik 2rekin eta 19 puntuko aberasarekin Arrieta eta Mujika. 3. postuan 4tik 2rekin eta 17 puntuko aberasarekin Ruiz de Infante eta Leire Galeano. 4. 4tik 2rekin eta 5eko aberasarekin Barrokal eta Agirre. 5. Zabaleta eta Zabala 3tik 2rekin eta 4 puntuko aberasarekin. 6. Aldaregia eta Ruiz de Larramendi 3tik 2rekin hauek ere eta puntu bateko aberasarekin eta 7. 5 partida jokatu eta oraindik bat ere irabazi gabe minusu 73ko aberasarekin. Naroa Etxekolonea eta Ane Mendiburu eta gaurkoari dagokionean 5tik 3rekin jartzeko aukera Barrokalek eta Agirrek eta haien aurkariak berriz 4tik 3rekin jartzeko aukera. Sailkapenaren goialdeari begira bi bikoteak eta puntua garrantzitsua bientzat ala bientzat. Jera. Bai, lehen komentatu du pixko bat, ez? Nik uste puntu pilaketa hortan, sailkapena estu daola, azkenen partidu guztitan asko kostatzen dela puntuik pilatzea, oso estu dizte partidu guztik. Aurrekoan elkarren kontra jokatu zuenare oso gogorra izan zen, eta gaur ikusiko da zein nagusitzen denez. Apika aurrekoa, ez tasunak eta sopuertako pilotalekuak zituen tasunek baldintzatua. Bai, partidu berezia izan zen, ezaugarri horiengatik, baina hala ere 4 pilotarik esango nuke oso ongi moldatu ziela pilotalekura, eta ikusi beharko da, goain 3 pilotalekura nola moldatzen dien. Azkarra da eta mikrofonoz kanpo komentatzen ibili gara, gaurkoan sakeak garrantzi ikaragarria izan behar duela, promozio mailako partidan ikusi dugu sakatzaile ona denak zer nolako sarraskia egiteko abagunea duen hemen, eta 2. partida honetan ere bi sakatzaile on ditugu aurrez aurre, Goiuri eta Maili, eta haiek elkarri ere min egingo diete, gauza gondo badira behintzat. Hoi da ez, bi sakatzaile oso on esango nuke, biek oso ongi moldatzen die sakekin, eta gaur ikusko da zeinek asmatzen duen gehiena ez. Jokorako pilotak probatzen ari dira. 4 pilotariak azken pilotakadak jotzen dihardute. 4 pilotariek partidari hasiera eman aitzin, deitu ditu Josu Prim, Nafarroako Federazioko epaileak 4 pilotariak, jendaurreko aurkezpena egitera joan daitezen pixkanaka, denbora pixka behar izan dute, berotzeko aurreneko partida aitaren batean bukatu baita, 16 minutuan bukatu baita, baina jada pres dira. Ondotxo berotuak, etxetik takoak jarrita, torri dira gehienak, Naroari behatz potoloak jartzea, baina ez zaio falta izan, eta beste 3 ere preste torri dira, takoak jarrita etxetik, eta horrek ere garrantzia du, takoak jarrita etortzeak, beroketarako eman beharreko pausoak azkartzen baititu. Bai, azkenen normalen guk alaxe ez, etxetik jarrita edo erdi jarrita beintzatek hartzen ditu, eta gero, pilotalekun azken ikutuk eman, falta dena jarri, eta partidurako behintzat prest ez. Josu Prim aurreko partidan bezala 4 pilotariak agurtu eta txaparen inguruko xetasunak ematen, jaurti du gora epaileak Leon Castilloa eta lehendabiziko sakea Goiuri Zabaletak izango du, urdin ezariko dira. Irati Zabala eta biak Gorri Zaurkari, Maili Barrokal Bergararra eta Naroa Agirre zestoarra, 18 urte ditu Maili Barrokalek, 20 urtekoa da. Naroa Agirre, zestoako Arroagoiko pilotaria, 14 urte ditu Goiuri Zabaletak eta 22 Irati Zabala Lizartzarrak. Asadio pilota Agirrek Zabaletari. Eta badator, Leitzar gaztea, sake ateratzera. Eragin dio Jagia pilotari eta atera du sakea. 6tik ez dinbueltatu Naroa Agirrek, kordela ere lotu gabea zuen, edo askatua bederen, eta eginkizun horietan ari dauneotan, sakea gaizzo gorputzera etorri zaio eta jasotzerik ez, Naroak. Bai, lehen partidun ikusi du ez, bizitasunekin ematen zaionen asko ateratzen dela pilota, oso garrantzitsua dela hemen gerri esartuta gerrikin eustea pilotai, eta espero du saketik sakea jartzea ez pilotara. 2. sakea, honakoa Goiuri Zabaletan entzat, aurrekoa baino laburrago txoste egin dio pilotak. Ezker paretan Naroari baina jaso, berriz ere beste zartako bat atzera. Goiuri Zabaletak, Zabalaldetik berriz ere Gibelera. Leitzarrak, lauterditik herria sartu behar
Naro Agirrek, gainean da pilota, Zabaletak atzera, indarrean doa, baina kokatuta zegoen Naro Agirre. Zabaletak, Zabaladera. Maiek moztu, Goiurik altxa, Barrokale gatzera berriz ere. Emanda doa pilota, abiadura biztian, ezin jaso. Zabalak, bana markagailuan, pilotaka da oso ona. Maierena, eta erantzunik ezin eman Irati Zabalak. Bai, hoi da, ez? Goiuriko hor dejada batekin, pixkoat efekto duen dejada batekin minein nahi izan dio, baina maientzat oso ongi gelditu den pilota izan da, eta azpi-azpitik bikain jarri do pilota hor bost kuadroan. Sakera dator berriz ere, Maili Barroka, latera du sakea, txoste egin dio pilotak Iratiri, gainean alda, ez da iritsiko pilota hori ez da gainean izan, ez da iritsi, bi eta markagailuan hau ere ez da sake bat ere txarra izan, Maieren hauxe. Ez, badaki ez, pilotalekue nondik nora dijoan, nola ateratzen den lurretik, eta nik uste azpi-azpitik sakatutako sakea izan dela, eta asmatu dola ez, Iratintzat zaila izan dela. Bi eta bat markagailuan, Barrokal eta Agirre aurretik badator sakera. Bergararra, airez moztu du pilotaren hegaldia. Zabaletak, Mailik berriz ere atzera, eta gaizto jarri, eraman. Zabalak, ezkerrez, Zabaleratu. Naro Agirrek, Zabaleta berriz ere, Zafaraldia atzera. Agirrek luze, eta azkenean eskumaz, sartu behar izan du hor. Irati Zabalak, 3 eta 3 laurdenetik atzera. Agirrek eta ia bostatik ere, toki bertxura. 3 terdi laura, Zabalak luze. Agirrek, ezkerparetara gaiztotua gainera, Zabalak ekarri, txokoan barrena luze. Maili Barrokalek ere, Goiurik eraman, eta gero berriz ere atzera. Eta indarrean, Barrokalek, ez da barruan izan, kanpoan izan da. Zabalaren pilotaka da hori. Epaileak lau pilotariei ohartarazi dienez, 3. Gorrientzat 3 eta bat aurretik dira. Maili eta Naroa markagailuan, eta tanto luzea ikusi dugu hause, lehendabiziko piloteatua eta jokoan sartzeko, eta pilotalekuak dituen ezaugarrietara ohitzen joateko, ez da bat ere txarra izan aurreko tantoa. Ez, nik uste Maili konturatu dela ez, oso bizi ateratzen dela pilota, azpi-azpitik dabilki, eta asko ematen nahi zaio pilotari ez. Azken partiutan nik Mailiri hori nabaritu diot ez, bizi dabilkila pilota, konfiantza hundikin bere burungan, eta hasiera bikain eman dio partiduri. Hau ere gaiztoa izan da, Irati Zabalak biltzerik izan ez duena, berriz ere, emaitza, markagailuaren emaitza 4 eta batekoa dela, atera du sakea Barrokalek eta aurrekoaren antzera, ez du arraposturik jaso, sakeak 5 eta bat, hemen saketik minandia egin daiteke, eta halaxe egiten hasi da Maili. Bai, biek ez, esan du biek sakatzaile osonak diela, momentuz, Maili gehiago asmatzen ikusi du, eta Irati zailtasun gehiokin errestorako, eta ikusiko du hemendik aurrea zeinek asmatzen duen gehiago. Tanto bat sartu die aurkariei, sakez Goiuri Zabaleta, baina tanto horren ostean ez diogu beste sakerik ikusi, eta urdinek sake hartzen dutenean alegin du beharko du, Leitzarrak hortik ere. Tanto hiladatxo bat abiarazten, eta 22 arteko bidea lausotzen. Eta errazten, beste tanto bat jokoan, gainean da doi-doi, Naro Agirreren pilotaka da hori, eta hain motz geratuko zitzaionik ez zuen espero. Goiuri Zabaletak eta azkenean jasotzerik ez. Mugan ibili da hor, iritsiko ez iritsiko, doi-doi iritsi da, baina azkenean prestetzegoen ez eta espero betzuen ez ezin jaso. Goiuri Zabaletak 6 eta bat, hausaz egindakoa, baina berdin balio duena. Bai, hoi da ez, utxez lortutako tantoa kasu hontan, eta oso zaila altxatzeko ez, justu iritsi da, botea ere oso okerra indo, eta Goiuri hortze honarren zaila zen altxatzeko. 6 eta bat, Barrokal eta Agirre aurretik, ardi-ardiko sakea, baina gorputzera, etorri zaio. Zabalari, Agirrek atzera, areta biek bat egiten duten koskan jodu pilotaka aurrek, Goiurik atzera, Naroak altxa, eta Zabalera, indartxu, Zabaletak, Barrokalek eraman, eta airerako aukerak endu, Zabaletak atzera, 5 erditik ezkerrez, jaso, Agirrek,
Hormabiko Zabaletak, txapan jo du eta erabat bote desegokia egin dio pilotak Mailiri, baina kolperik tira beharrik ere ez, zazpigarrena horrientzat, zazpieta bat, hautsi izan da, Zabaletak galdu duen lehen da biziko pilota. Eta jada Zulotxoa, hartzen hasiak dira, Maili eta Naroa markagailuan, zazpieta bat. Bipareta ona zen, ongi bilatu duen jokaldia izan da, baina txapara bete-bete joan zaio, ikusi da hor gaina txapan ertzen dauken koskaio dula eta gaizkate dela, eta okasu honetan jokaldie txapara. Sakea luze-luze Barrokalek, airez erantzun dio. Zabaletak, moztu Mailik, bere burua lurrera bota eta jaso. Zabalak eta ez du minik hartu, naiz eta beste hirurak oso gertu zituen, atzera Barrokalek, Agirrek eraman, aukerako pilota Zabaletak, moztu, eta luze jarri. Pilota astindu eta airerako aukera kendu dio. Agirrek Barrokali, atzera Zabaletak, eta gero luze astindu du pilota, lautar dira. Naro Agirrek, Zabalak bildu eta gero bien tartera luze jokatu. Barrokalek, Goiurik atzera, lautik txokoan barrena luze. Agirrek, txokoan, Goiuri Zabaletak ere, Mailik altxa, gero Goiurik atzera, airez, defentsarako bikain. Naro Agirrek, Goiurik zabaldu, aukerako Mailik atzera. Zabaletak moztu. Barrokalek atzera, berriz ere sartuko da jokoan Irati Zabala. Gainean da pilota hori, Barrokalek aukerako atzera. Ezkerrez altxa, eta pixka bat zabaleratu. Luze, indarrean eta gorputzera. Agirrek, Zabalak jaso. Barrokalek ere luzesko jokatu du. Zabaletak bien tartera pilota moztu. Agirrek altxa, berriz ere Zabaletaren zataukera, moztu. Eta gero gibelean jarri berriz ere pilota hori. Naro Agirrek, luze Irati Zabalak ere. Aurrelariak sartu behar orain, baina oso urrundik. Barrokalek luze, berriz ere atzera etorri behar, eta Zabalera Goiurik, Mailik berriz ere atzera. Txoste egin dio pilotak Iratiri. Zabaletik Mailik zer egingo duen, ez dakigu luze jarritu, azkenean pilota, irutartitik Goiurik. Indarra eman dio pilotari, eta pilota hori sobera loratua izan da. Naroak jo duen pilotaka da hori, bigarrena beraz. Urdinentzat, 2 eta 7 eta zuzenean joan dira, Josu Primepailearen saskira, beste material baten bila. Bai, nik uste pilota honekin eroso zebiltzela Gorrik, oso bikote sendoa osatuz momentuz, eta arrakala handi gabe, eta urdinek saskin beste zerbait bilatu nahiko du, erosotasun horrei aurreiteko. Elkarri animoak eman dizkiete. Gorriek, xaxari lana egiten ere badabil partida honetan aurrekoan egin duen gizan epailea. Sakeak bierreferak 7:20 birako, atera du sakea. Zabaletak. Arroak bueltatu. Goiurik atzera. Agirrek bostetartitik. Gainean jarri du, imintzio ona. Goiurirena. Naroak korrika egin behar Zabalera, baina bildu. Berriz ere Goiuri ezkerrez, txokoan dejada oso polita, baina dejada baino gehiago hutsaren bidez egindakoa izan da, ez zuen nik uste horrela irteterik espero eskutik, eta erabat gaizki atera zaio pilota hori eskutik, baina aurrez Naroari gertatu zaion legez, hau ere gainean izan da doi, eta hutsaren bidez, tantoa lortu dute, urdinez ari direnek 3 eta 7. Intentzioan ikuste bazula, ez? Txokoan utzi nahizun hortxe dejada, baina egia da ezker pareta pixkoat ikututa nahi baino hobekio atera dela pilota hori, eta Mailik ezin izan dula defenditu. Berriz ere animo, Naroak Mailiri eta bat orsakera. Goiuri Zabaleta, sake gaiztoa, Naroak jaso. Goiurik berriz ere atzera, eta indarrean lautarditik gainean da. Naroaren pilota hori, txokoan utzi du pilota Zabaletak, Barrokalek jaso, eta gero berriz ere luze, eta atzera bostetarditik eraman Barrokalek Zabalera joan dadin agindu dio, Mailik Naroari eta erabat lekuzkan poziren nola Maili ala Naroa, eta txokoan utzi azien abagunea ederki probestu du. Tantoa, han bukatuta Goiuri Zabaletak, 4 eta 7.
Bai, bertan zenen, ikuste Maik jokaldi ongi ikusi dula, aurratu dela, baina pixkoat, ba, bueno, hor Goiuri paren topatu dula, eta, bueno, pixkoat kostein zaiola ez, pilotara iristea, guain ikusten dago Goiurik jokun sartzeko aukera gehiago daukela, eta ongi baliatzen nahi dela, ba, pilota moitzen ez, eta mina egiten. Beste sake gaizto bat, asko ibili da pilota hori, lurrean barrena eta zazpitik ezin ekarri. Naro Agirrek eta gehiago joan ez dakizkien alde handiagoa pila ez dezaten urdinek, partida geratzea erabaki du Naroak berak, 5 eta 7, bitantorena da tartea eta asko hurbildu zaizkien ezkero, ongi eskatutako etenaldia izan da hoxe. Bai, hor tartetxo irikita zeukean markagailu, baina, bueno, sakea hartu duen Goiurik berriz mina egiten hasi da, batez saketik eta bigarren pilotak adatik, eta, bueno, nik uste garai honen hartutako atxeden aldia dela, eta, bueno, ikusko dugu hain ba, bueltan ze gertatzen den. 5. urdinek lortu duten 5. Goiurik sakez lortutako 2. izan da. Eser horrezi ditu epaileak, aulkitik, lau pilotariak eta badatoz. Berriz ere jokorako moduan dira. Lau pilotariak badator ateratzera. Goiuri Zabaleta, luze jarri du. Ezker paretatik, ekarri egin du Naro Agirrek, zaila zen baina jaso. Goiurik moztu. Maiek ere luze jokatu jokoan barrena. Zabalak luze jarri. Eta Naroak luze atzera. Irati. Pilota luzatu eta gibelean jarri. Atzera. Agirrek ere lauterditik Zabaletak luze jarri du eta iatoki berera bidali du. Maili bere tokitik atera eta Gerria sartu dio pilotari eta atzera bidali. Zabaletak luze erantzun dio pilotari. Agirrek eta airerako aukera kendu dio Zabaletari. Maili galtu bera eman, Goiuri zadin sartu. Naroak luze atzera. Iruterditik Gerria sartuta. Geratu eginda pilota Orkoxaren bat jota. Baina jaso, Irati Zabalak, pilota moztu. Barrokalek, Zabaleta kaltxa eta atzeratu. Atzera, Agirrek ere. Barrokalek aukerako pilota izan dezake hor, atzera. Aurrean utziko dio pilota hori. Maili Barrokali, Irati Zabalak, luze gero atzera. Hau ere gainean da, keinuna, Maili Barrokalek. Eta pilota jaisten saiatu da hor Naro Agirre, baina txapazpira joan zaio. 6 eta 7. Bai, pilotakadatan nagusi izan diez, nik uste tantonaz jokatu duela Gorrik, baina azkenen kortaman Naroak nik uste txapa gainen moztu nahi zula pilota, eta ba, txapazpira joan zaio ez. Pilota moztera joan den intentzioa. Pilota moztera joateko intentzioa izan du hor Agirrek eta ezin tantoa behar bezala biribildu, 6 eta 7 tanto bakarrera jarri zaizkie. Urdinak Gorriei markagailuan, sake luzea eta ona erantzunik gabe geratu da. Hau ere, 7 berdin markagailuan, eta tira, sakez pina handia egin dezaketela. Ari dira demostratzen bi aurrelariak gaurko partida honetan, gaurko partida nagusi honetan. Bai, sake hona goengo ere ez, 7 kuadroan zeu Naroa hor ezkerparetan itxatxita, eta bueno, saketik ba, momentuz bai bata bai bestea daokion maien eta mina egiten. Sakera etor berriz ere Goiuri Zabaleta, Gorrika txikian pilotari pumpa eragin. Eta jarri du, 15 jokoan, luze, 6 tarditik eraman. Agirrek txokoan Zabaletak, luze jarri, Barrokalek, Goiuri sarrez dadin. Agirrek atzera, baina gora, gehiegi. Loratu du pilotakada da hori, 8. urdinentzat, lenda bizikoz, jarri dira aurretik, markagailuan Goiuri eta Irati, 8 eta 7. Bai, nik uste pilota aldatzetik etorri dela asko, ez? Esan du, ba, aurreko pilotakin Gorrik eroso zebiltzela, eta urdine pilota aldatu denetik, ba, tanto guztik erreskadan inditue, eta atzetik joatetik, ba, 8 eta 7 irabaztea jartzea pasadie, ez? Eta neure esana zuzentzea aldera, haiek hasi dira aurretik bat eta huts, gero bana egin dute, eta ordutik aurrera txampatxo egin dute, holatutxo hartu dute. Bi Gorriak eta gero material aldatuta. Etorri da, urdinen erreakzioa, Zabalera Goiurik eta Maiek ez dinekarri. Kantxarditik, dotore, moztu du, dotore bidali du pilota hori Zabalera. Eta Mairentzat altxatzea ezinezkoa gertatu da. Bai, nik uste pilota motelagoa dela, Goiurin
jokurako ba igual egokigoa ez, gustatzen zaio refekto bidez, jokaldik eginez aurkarien astea, eta nik uste guain asmatzen nahi dela ez, saketik ongi, bigarren pilotakadaren nahiko aurren hartuta ba mineiten, eta takadatxo politi hartu duela. Eta 8 eta utxeko partziala sartu diete. Zabaletak eta Zabalak, Barrokali eta Agirreri, sake gaizto izan dago baina jaso. Gerria makurtutan Naroa Agirrek, luze-luze atzera. Zabaletak, Naroak eraman, Goiurik berriz ere gibelera. Oso urrundik sartu beharrean orain, nola maili ala Naroa eta ala ez dago mina egiterik berriz ere jokoaren ekimen hartu beharrean dira. Tantoa egitea lortzeko aurrealdean ibili du pilota hori. Naroa Agirrek eta ez zinaltxa gero, Irati Zabalak. Horri ristegin baitu azken unean, eta berriz ere, tanto eginda aurrez ibili duten pilota hori. Atera dute, Barrokalek eta Agirrek, 8 eta 9. Bai, gorrik behartzuen tanto bat ez, boladatxoa eten, beraien pilota atera eta saketik berriz maili saiatzeko mineiten, eta ikusiko duguain boladai eusten dioan gorrik, edo urdineko hori mozteko gaitasune daukean. 8 eta 9, sakera dator Maili Barrokal. Pilotari pumpa eragin eta sake gaitzoa 5 eraman. Irati Zabalak, Barrokalek zer egingo eta pilota atzera bidali du. Zabalak ere luze-luze, Naroa Agirre, 4 aurre aldera Goiuri sartuko da horrezkerrez oso behartuta, Mailik aukerakoa berriz ere atzera etorri behar, Irati Zabalak korrika eta presaka, 6 eraman, Naroak ere atzera. Oraingoan Goiuri sartuko zaio, Iratiri laguntzearren. Goiuri sartu da Iratiri laguntze aldera, Naroaren pilotaka da gainean izan da, luze-luze atzera, kontrakantxatik bildu. Maili Barrokalek berriz ere Goiurik aukerakoa, txokoan deja da. Ederra izan da hau, Goiurik egin duen jokaldia, goxo. Txokoan utzi du, tartea batzuen atzean baitzen. Maili Barrokal eta kantxara etorri denerako jada dejada botatzen hasia zen Goiuri. Eta zuloa ikusi orduko errematea bukatzen artista dela. Erakutsi dut Antonen bitartez, Zabaleta gazteak. Bai, alaxe da ez, azkenen berak sortu do erasoan ibiltzeko aukera, oso pilotaka da luzea hemen atzen jarrita, eta gero Naroak justu eramandun pilota horrei, dejada bikainekin tanto osona ez. 10 eta 8 marka gaiuan, gaiztoa Goiuri Zabaletak. Baina arazorik gabe eramandu. Naroa Agirrek, luze oraingoan zestorrak. Zabalak ere luze, eta pixka bat zabalderatuta. Agirrek kendu dio aukera. Zabaletari eta hor gehiagitxo harratu du. Iratik, 9. Gorrientzat eta automatikoki doaz berriz ere, euren lehengo pilota, ateratzera, 9 eta 10. Bai, ikusten da erosogo da bilela bikote bakoitze bera pilotakin, eta guain behintzat berriz eten du bolada urdinen agurrik, eta ikusiko da saketik Mailik asmatzen segitzen duen. Aurreko boladatxo oso txikerra izan da, tanto bakarra egiteko aukera hemen baitie. Tarte hartan Mailiri eta Naroari, bat egitea lortu dute orain, baina bolada jarraitzea izango dute helburu Bergararrak eta Zestoarrak. Agirre. Iruterditik moztu, Goiurik azkerrez bildu eta altuera eman pilotari, eta gero gerria sartuta atzeratu. Naroa Agirrek gainean da, Iratiren pilotaka da Zabalera, frontisean duen koskaren bat jota, Maili Barrokalek, Zabaletak bildu, Naroa Agirrek bien tartera jaitsi, Zabaletak eraman, Mailik ere moztu, Zabaletak aurrekoa bezala jaso, bolea Mailik, makurtuta altxa Zabalak, gantxo ona Goiurirena, eta gantxoarekin erabat lekutz kanpo utzi du hor Maili Barrokal. Zabaletak eta biltzen saiatu bada ere, ezin izan du pilota hori berriz ere frontisean berdean jarri. Goiurik 11 eta 9 heldu dira lanerdietara, Irati eta Goiuri. Bai, nik uste oso tanto ona ikusi dula ez, gorrik erasoan, Mailik hor boleakada arraio do eta kasi, atzerak atera do Goiuri, baina Goiurik aukera eukidon lehenengoan, gantxo horrekin oso asko zabaleratu do, eta oso zabalera joan barra izan do Mailik, eta ezin izan do zabaletik itzuli. Eta aurrekoaren antzera, bolada honetan ere, tanto bakarra egiteko aukera izan dute
Bi Gipuzkoarrek. Sake gaiztoa Zabaletak, ez da erantzuna txapa gainera iritsi, 12 eta 9, eta hemen aurreneko partidan ikusi dugun antzera, sakezpin handia egiten ari dira, lau aurrelariak. Bai, bereziki guain Goiuri ez, nik uste oso ongi da asmatzen, ezkerparetan pilota sartzen, eta zailtasun gehiokin dabil naroa, pixko bat errestoan ez. Lauek maila honen nahi die, eta nik esango nuke momentu ondan diferentzia, Goiurik igual geixo asmatu dola aurre alde hortan, eta hortxe markagaiun daun aldea. Eta berriz ere, atxeden zetera etortzea deliberatu dute, Magik eta Naroak partida geratu, urtra goxkaren batean, elkarri zerredo zerresan eta berriz ere kantxara jokatzera sartu baitzin urdinen bolada mozte aldera, aldi taktikoa izan da gorriek eskatu duten hauxe. Bai, nik uste garai honen, ez? Markagaiun erdi alden dauden hontan, partidu erdie falta da, baina pixkanaka badijoa partidu ere aurrea, momentu honen indako eten aldie da, eta ikusiko du ze maitze dauken. Eta euren aurrekoa, atera izango du hor, Goiuri Zabaletak, pilota probatzen ari da. Naro Agirre, bueltatu dio, zesto harrak leitzarrari, eta badator, Goiuri Zabaleta. Pilotari punpa eragin, eta atera du sakea. Naroak bueltatu, Zabaletak ez din sartu hor. Atzera. Zabalak. Barrokalek moztu. Zabaletak zabaldu, berriz ere moztu, Barrokalek, eta ezkerrez ez dinatera hori, ez dinatera pilota hori. Goiuri Zabaletak, eta gainera behar bada behatzen batekin joko zuen, behatz puntiaren batekin joko zuen, Ari horatu baitio. Behatz puntia bati horatu baitio. Goiuri Zabaletak eta kolpak eta txarra izango zuen behar bada ez dira parte honekoak izaten. Behatz puntiarekin jotako pilotak eta ez duen ezer eta partidan jarraitzeko modua duen normaltasun osoz Goiuri Zabaletak. Barrokale gatzera. Zabaletak luze jarri. Naroak atzera. Goiurik bien tartean jarri. Eta berriz ere aurrera etorri behar korrika. Agirrek. Zabaletak txokoan jarri. Barrokalek jaso. Berriz ere atzera. Zabaletak airez. Maili Barrokal. Berriz ere Zabaletak atzera. Sota manoz Agirrek. Zabaletak ormabikoa abiatu da eta jasotzeko denbora izan du hor. Barrokalek, luze jarri gainera atzean eta indarrean, Maiek keinu. Eta ederki probestu du. Imintzio horrekin. Utzi dion aukera. Naro Agirrek berriz ere, bien tartera indarrean. Barrokalek airez saiatu da hor tantoa bukatzen, baina gehiegi zabaleratu du pilotaka da hori. Zabaletak 11garrena. Gorriantzat 11 eta 12, airez tantoa bukatzen saiatzeko aukera ona zen Goiurirentzat, baina gehiagitxo joan zaio, gehiagitxo arrotu du gantxo hori, kontra kantxara joan baitzaio, 11 eta 12 eta berriz ere sakea berreskuratu dute Barrokalek eta Agirrek eta Ipagarria aurreko pilota berearekin jarraituko dutela Goiurik eta Iratik kantxaratutako horrekin hain zuzen ere. Bai, nik uste, igual batzutan sensazioak ere ikusi behar die, eskun igual baliteke pilota berai ere ongi sartzea, eta hola erabaki balen badue, gustatu zaio alako izango da, eta ikusiko da ze maitze ematen dioan ez. Agirrek atzera lautardidik. Eta ezkerparetara gerturatu zaio hor pilota Zabalari, baina gero ekartzerik ez berriz ere berdera. 12ko berdinketa markagailuan. Horixe bera adierazi du epaile Xaxariak. Josu Primek bertako semea da Josu eta hemen lehendabiziko partidan ere aipatu dut, aztan inguru honetan eta bereziki Iruritan Laxoarekiko arletasun handia dago eta markagailua zertan den aipatzeko ere aprobetxatzen ari da. Tantotik tantora tarte batzuetan epailea 12 markagailuan beste 15 bat jokoan.
Bai, Zabaletak, Zabalaldera, esan. bai, esan behar Dira. nuen ez, epaien arira igual ohitu gabe gaudela ez, kantari biltze hori, baina niri oso polita iruditzen zait, bisitasun ematen dio ere partiduri, eta gustagarri ere badela ez, kantari entzutea epailea, eta gaina, bueno, pilotari berarire, bueno, ematen dio ez, begiratu gabe ere entzun da bakarrik, ba, pista markagailuna ez. Hemen gainera Laxoarekiko zenbaterainoko zaletasuna dagoen ikusita, hemen izaten da Laxoa txapelketa bat, eta baztan inguru honetan pilota jokamolde hori oso jokatua da eta ospetsua, eta beraz hemengo asko epailea bera ere tartean denean epaile lanetan urte asko daramatza, baina horren aurretik Laxoa jokalari izan zen eta pilotan ibilia denez, hor daude. Baztango sustraiak. Ama hiru eta ama bi markagailuan gatozen berriz ere partidara. Lautik atzera. Agirrek bere lekutik erabat atera du hor. Narroak Goiuri, baina jaso eta berriz ere bere ohiko kokagunera aurre aldera etorri. Zabaletak. Barrokalek moztu. Errezaltxa eta sartzerik ez utzi Barrokali. Zabaletak. Agirrek bildu. Eta oraingoan zer egingo du eta atzera. Zabalak aurrean jarri du pilota. Barrokalek atzera luze. Iratik bere burua lurrera bota da jaso. Agirrek Zabalera, Goiuri sartuko da orain jokoan. Bildu. Barrokalek atzean luze jarri du. Gainean da pilota hori, Zabala. Atzera bideratu du jokoa. Agirrek ia bostetik jaso. Zabaletak berriz ere atzera. Eta gerria sartuta indarrean behar bada ez ark gura bezala. Kexaren bat adiraziz beso biak gora altxa baititu, baina atzean jarri du bederen Goiuri oraingoan ireki. Pilotari altuera eman da. Narroak bildu. Zabalak aurrean utzi du pilota eta Mailik berriz ere atzera. Lautarditik. Altxa. Irati Zabalak. Agirrek atzera. Lautik jaso. Zabalak. Eta Barrokali asko gaiztotu zaio hori. Ezkerparetara biziki arrimatua izan da. Iratiren azkeneko pilotaka da hori eta Mailik eskua sartzeko tarterik ere ez du izan. Ezkerparetaren zoko hartan 13 markagailuan. Bai, hoi da ez, nik uste asko bazterdu zaio pilota hori, ez zula espero ez, hainbeste sartzea ezkerparetan, eta bueno, hainbeste baztertuta ezin izan dula ezkerrakin atera ez. Nik uste tentsio handien nabaritzen dela kantxan, irabazi baino galtzeko beldur gehiago igual nabaritzen dela, oso sendo da biltzela pilotarik, gehiegi arrisko handik hartu gabe, eta ikusko da ez, 13 dizte markagailun, zeinen alde erortzen den, baina baliteke pixko eta arriesgatzen dunak eta asmatzen dunak horrekitea ez, 22ko bidetxo hori. Lehen itzulian 13an utzi zituzten Zabaletak eta Zabalak sopurtan. Barrokal eta Agirre gaur gutxienez bibikotek tanto kopuru hori egin dute, baina bai hemen ikusten da txapelketako partida dela hau eta puntuak garrantzi handia duela, hor pilota ez du eskuan behar bezala sartu Irati Zabalak eta lurrera joan zaio zuzenean 14garrena eman die akatxorrek Mailiri eta Naroari. Bai, guain arte oso sendo ikusi du Irati ez, atzealdetik dena eramanez, ezkerrekin oso pilota zaiek eramanez, eta guaingoan, bai, utxe izan da bere aldetik, pilotak, etzun, beste munduko misterioi, baina eskunetzai ongi sartu eta bera joan zaio. Sakea gaizto, Goiuriren gorputzera atera du Barrokalek, 15-13 eta bitantoren alde hartu dute orain markagailuan, bi gipuzkoarrek Mailik eta Naroak alegia. Bai, asko ikusi dugu Goiuri saketan Iratiri laguntzen ez, guain arte oso ongi asmatu du, boleaz sartu denetan eta ezkerrairez sartu denetan pilotari mozteko, eta Mailik guaingoan motz xio sakatu du, baina bizi-bizi eta gaina etorri zaio ez, Goiuriri. Sakea luza jarri du hor. Goiuri Zabaleta, ongi erantzun dio pilotari jostegin badu ere. Zabalak, Agirrek atzera, gero aurre aldera bideratu du jokoa, Irati Zabalak berak. Barrokalek atzera eta baita Zabalak ere ez dute aurrelari ez ezer jakin nahi.
bi atzelariek pilotari altuera emateko saiakeran ari dira. Une oro aurrelariak sarrez daitezen eta sartu behar badute, urrundik sartu behar izateko. Zabaletak orain egin behar izan duen bezala, Zabalera, Naro Agirrek bidalitako pilota hori jasotzeko aukera izan du hor. Zabaletak, baina gero atzealde guztia libre zen eta Maik pilota hartara bidalita. Korrika, saio galanta egin badu ere, jasotzerik ez. Goiuri Zabaletak 16 garrena. Gorrientzat 16 eta 13 markagailuan eta pilota jaso ezin da geratu bezain pronto adierazi dio Goiurik epaileari. Partida geratu nahi dutela eta etorri dira hauek aurreneko aldiz atxeden esatera. Bai, meritu handiko tantoan esango nuke Naroan eskutik ez, hor bikain zabaldu do Zabalen, iaia tantoa lortu do, Goiurik meritu handikin pilota berriz berdin jartzea lortu do, Mairi aukerako pilota gelditu zaio eta atzen tanto bikaine lortu du ez. Oantxe, hiru tantoko aldea lortu due kasu hontan Gorrik, urdinek, etenaldi taktikoa esango ginuke berriz eskatu duena, beharrezkoa pixkoa takada hori mozteko, eta ikusiko du guain ze joera hartzen duen bikote urdinek ez. Nik uste tantoik lortze aldea Goiurik geixo arriesgatuko dula, horra aurren oso abile delako, eta asmatzen dunen mina hundi egiten dulako, eta nik uste gehiago bukatzeko edo bukatzen saiatzeko joera hartu dezakela. Eta okerrezpan abil, Gorriek atera duten aurreko pilota, eureik komen izaiena, atera dute orain. Barrokalek eta Agirrek esan dut, aurreko tantoaren kontaketan ari ginela. Aurrelariak sarrez daitezen ari direla, eginalak egin eta egin. Bi atzelariak eta sartu behar dutenean lekuzkanpo eta defentsa lanetara sartu daitezen erasora baino gehiago eta aurkariak ahalik eta urrundik, ahalik eta tokirik urrunenetik sartu daitezen ari dira saiatzen, oraingoa atzera bidali du Maili Barrokalek eta Irati Zabalak ezin bueltatu. 17 eta 13 markagailuan eta pixkanaka badoazkie Gorriak. Bai, oin takadatxo hartu du berriz ez. Partidu hasieran horrelako takada bat indue, gero urdinek gai izan die buelta emateko, eta goengoen ikusi beharko da bat takada honekin 22 arteko bide hori ikia lortuko duen, edo kontraralen bezala urdinek berriz partidun sartzeko bidea bilatzen duen. Sake gaiztoa Barrokalek, Zabalak jaso, aurrean utzi du pilota hori Barrokalek, eta gero indarra emanez Zabaleratu, Goiurik berak, tupuste egin dute hor kura gabe. Aurrelari biek, Zabalak atzera, bien tartera indarrean, Agirrek, Zabalak jaso, eta gero Naroak atzera. Lautarditik, Zabaletak, lautik Barrokalek, luze atzera. Zabaletak ere luze. Lautarditik Agirrek, bostetik eraman. Irati Zabalak, Zabalera. Agirrek bildu. Zabaletak berriz ere, Zabalaldera. Eta Gibelera. Barrokalek berriz ere atzera, barruan izango da, kontrakantxatik bildu beharko du. Goiuri Zabaletak, txosta jodio pilotak, Maili baina ezin moldatu da. Zabalak atzera. Agirrek ere bai, berriz ere Irati Zabala. Aukerako pilota izango du hau. Maili Barrokalek luze jarri txokoan barrena. Goiuri geraman, Maili keinu eta Naroak astindu. Eta txosta jota kantxa erdira bidali. Txokoan luze Barrokalek. Zabaletak moztu. Barrokalek berdean jarri dejada oso ona. Zabaletarena jaso Barrokalek, Ormabikoa Zabaletak, ez da iritsiko. Naro Agirre, tantoaren bukaeran nahastu dituzte Urdinek Gorriak eta azkenean bi paretarekin tantoa bukatzea lortu du Goiuri Zabaletak, 14garrena, Urdinentzat 14 eta 17. Bai, tanto bikaine ez, dejadakin asko behartu do Maili, pilota zaila eramando, eta gero bipareta oso ongi botatakoa izan da, Naroa nahiko gertu zen, baina ongi indako jokaldie izatekin, Naroantzat ere ezinezko bihurtu da. Eta euren aurreko pilota atera dute, berriz ere. Zabaletak eta Zabalak. Bueltatu dio pilota Naroak Goiuri eta bada torsake ateratzera. Leitzar gaztea, txapelketako pilotaririk gaztena, hain zuzen.
Naroak jaso, Goiurik Zabalaldera, eta gero Naroak gibelean jarri. Zabalak luze, lautzartizik, Naro Agirrek. Agireak kendu dio Zabaletari eta gainera atzetik sartzera behartu du, bere lekutik pixka bat. Atera da, aurkaria, Barrogalek aukerako izan dezake oraingoan, atzera. Bosta terditik, Zabalak jaso, beste aukerako pilota bat Barrogalek eta ostera ere atzera. Gainean da Iratirena, gaizkio duantza. Atera duen Urrutxoagatik. Agirrek atzera, lauterditik. Pilota txar bat kendu dio Goiurik Iratiri. Berriz ere luze atzera astin du. Agirrek eta asko sartu zaio hori ezkerparetarantz. Asko sartu zaio pilota hori Irati Zabalari. Eta azken unera arte, itxarronagatik nik uste jaso ezin da geratu dela azkenean. 18 eta 14. Bikaina izan da Naroak ezkerpareten itxatxita lortun tanto hau ez. Asko arrotu gabe ezkerpareta bilatuz. 6 kuadro inguru hortan ongi itxatxie joan da pilota eta Iratik oso zaila Iratintzat ez hori eramatea. Atera du sakea. Magi Barrokalek beste tanto bat jokoan, airez sartu da hor, Goiuri Zabaleta partida guztian zehar hainbatetan egiten ari dena egitera, pilota txar bat Iratirik entzera eta laguntza ematera, baina ez da erantzuna txapa gainera iritsi, 19. Gorrientzat. Bai, saiatzen nahi da partidu guztintzea sake txarrak kentzen Iratiri, batzutan asmatu do, boleaz, ezkerra irez, baina goengoan, ezin izan do onera eramanez. Atera du sakea Magi Barrogalek, aizto, makurtuta gainean doidoi. Irati Zabalak eta bere burua zaserre. Lizartzarra. Zakit pilota gozatu ezin da bilen edo markagailu hori buelta eman ezin diotelako den ageri duen amorrazioa, baina ez da bere buruarekin kontent. Irati Zabala, atzera berriz ere Magi Barrogalek. Naroak berriz ere atzera. Iratik kargatzera. Iratik jaso. Barrogalek berriz ere atzera. Bosta eterditik gainean jarri du hori. Pilota hori. Irati Zabalak luze. Atzera etorri behar. Zabaletak pilota hori jasotzeko. Gainean da. Agirren pilota. Zabaletak atzera. Makurtuta bosta eterditik. Gainean jarri du. Pilota Naro Agirrek txokoan. Zabaletak beste bolea bat, Goiurik Barrokalek atzera eta korrika bere lekura etorri da. Naro Agirre, bien tartera indarrean. Zabalak. Zabalera. Zabalak. Agirre kontrakatxatik bildu, berriz ere atzera Goiurik. Pasa egin du pilota horrek, Magi eta Naroa ere kontrapausoan harrapatu du eta atzeraka, korrika eta presaka etorriagatik ere jasotzerik ez. Naroak 15 eta 19. Bai, oso tanto gorra izan da Naroantzat ez. Urdine pilota oso ongi moitu due, batez ere Naroa asko behartu due. Hor txokoan oso pilota zaie eramateare iritsi da. Eta, azkeneko pilotaka doi kontra erasoan kasi Goiurik buruz gain pasatu do. Saiatu da Naroa eramate, baino zinezko intzaio ez. Magi pasa egin du pilota horrek buruz gain eta Naroa ere ia pasatu buruz gain eta jasotzen saiatu da, baina ez intzesto horrek. 15 eta 19 markagailuan berriz ere badator sakera Goiuri Zabaleta. Ardi-ardiko sakea indarrean Goiurik, 6 erditik jaso. Naro Agirrek. Barrokalek moztu. Indarrean txokoan barrena. Zabaletak jaso, atzera luze. Naro Agirrek, 5 erditik. Eskuinez jaso. Irati Zabalak, kantxa erdira moztu. Ezkarpadetarantz. Gaitzto jarri. Zabaletak, Agirrek altxa eta gero berriz ere Zabaletak gibelera. Zabaletak aukerako pilota. Moztu bien tartera eta makurtu da ez zinekarri. Naro Agirrek 16. eman die tanto honek urdinei
Eta pixkanaka badatozki, 3 tantoko tartea besterik ez dago. Bai, arrisko ikusten zaio gaindik partiduri, ez? Ikuste hortxe daudela, 3 tantura daudela, Goiuri pixkoat sartzen bada eta bere jokaldik iten hasten bali bada berriz bueno, sartuko lieke bete-beten, eta nik uste baixe gaindik arrisko ikusten zaiola partiduri, ez? Eta nik uste bikote urdina hori egiten saiatzen, hori egin dezaten saiatzen ari direla, bikote urdineko bikideak Goiurirengan erantzukizuna jarri, eta ark musika jo eta aurkariak dantzatzea du helburu. Bai, badaki ez, bikote hortan, bueno, Goiuri da azkenen tantoak bukatzen abile dena eta mina hundi egiten duna, oain bikotek bere beharra badauke, eta nik uste saiatu beharko lukela, ez, aurrekalde hortan ohikoa dun joko hori ateratzen. Atzera Zabalak, eta baita Agirrek ere. Barroko legaukerako pilote izan dezake, bien tartera indarrean moztu, Zabaletak jaso, Naro Agirrek, atzera. Zabaletak aurrealdean utzi du pilota, moztu, baina sobera indarrik gabe. Barrokalek berriz ere bien tartera bildu. Atera, egin da pilota hori ezkarparetatik eta iratik atzera. Naro Agirrek berak ere bai, bostet erditik. Eraman, Irati Zabalak, luze jarri du pilota hori. Ostean, Naro Agirrek, indarrean, txokoan barna Zabaletak, isa berean erantzun dio pilotaka da horri, Magik berriz ere txokoan barrena indarrean, Zabaletak atzera, Naro Agirrek, aurre aldera bideratu du jokoa Zabalak, eta gero berriz ere, Magik atzera, asko etorri zaio pilota hori, ezkerparetara iratiri, baina nola edo ala jaso, txokoan utzi du pilota, Barrokalek eta gero altxa eta atzeratu. Zabaletak, berriz ere Goiurirentzat aukerako pilota. Luze, barruan da pilota, baina kontrakantxatik eragozpenik gabe bildu, Naro Agirrek. Unpa goran Zabalera, Goiurik, Magik bildu eta aurrean utzi du pilota. Goiurik, indarrean baitzi joan Magik. Jo duen pilotaka da. Antxa erdira bizi, Barrokalek, Zabalera, Goiurik berak ere, Magik jaso, Goiurik atzera, boleaz. Gainean jarri du pilota hori. Agirrek luze atzera. Irati Zabalak. Goiurik Zabalean dejada eginda bukatu nahi izan du tantoa, baina ez zu lortu. 26 gertu zituztela, baina gertu dituzte oraindik ere, baina beste tanto bat lortu dute. Gorriek eta bide oso jikia geratzen zaie 22. arte. Magiri eta Naro hori 26. Bai, oso ongi moitu du Goiurik kasu hontan pilota, aurretik dejada bat Zabalen indunen, bueno, Magik larri eramando, txapan gainen izan da, eta, bueno, nik uste hoxez, Gorrik ohiko sendotasun hori erakusten saitzen duela, oso zaila da bere tantoa sartzea, asko behartzen zaitue, bueno, txapa gainen pilota erabiltzea, oain Goiuri berriz Zabalen saiatu da, baina, bueno, oain gontan txapara joan zaio, ez? Nik uste sendotasun ikaragarri nahi diela Gorrik, ohi duen modun, eta bide hortatik, bueno, 20. lortu duela. Berriz ere, sakera dator, pixkanaka. Magi Barrokal. Luze jarri du pilota hori. Magik atzera. Ezkarparetara asko arrimatu zaio. Iratiri pilota hori eta ez zinekarri 21. eman die. Atzera igorritako pilotaka da honek. Gorriei eta hor buru ez dakit, lurraren kontra ez duen jo. Iratik pilota jasotzeko aleginean, minik hartu ez duenean gaitzardi. Bai, nik uste, bueno, azkenen sake ona izan dela, ezkerparetan gero oso ongi sartu dulare Magik, gaur bereziki beti itendo, ez? Azkenen pilota arrimatzen trebea da Magik, mina asko itendo horrekin, eta gaur bereziki ongi aidela hortan de, eta tanto ona lortu dula. Pilota lekuan, pilota azkar irteten dira, eta horrek gaur bereziki garrantzi handiago bat zuen, aurreko beste batzuetan egin duen legez, orain ere boleaz saiatu da pilotaren hegaldia moztuta tantoa lortzen. Tantoak jarraizetan saiatu da hor Goiuri, baina ez da txapa gainean izan pilotaka da hori eta 22. Garaipena eta txapelketa honetan lortu duten 3. puntua Magi Barrokalek eta Naro Agirrek. Bai, hala da ez, nik uste meritu handiko puntue lortu duela gaurkoan, azkenen Irati eta Goiurik bikote handia osatzen du ere bai, baina bueno, nik uste oso partidu serioa egin duela, bat ere oparik gabeko partidue,
biek oso sendo, fisikokire ikusten da oso prestatutako bikotea dela, orduan, bueno, meritu handiko puntue, garaipenare bai, 22-16, beste puntu bat, eta, bueno, txailkapenen gora inen due puntu hau lortuta, eta iratik eta garrantzitsue eukiko du ere biharko partidu ez, bihar bertan gaurko aztuta bihar buelta mateko aukera eukiko due, eta puntun bile ateako die dudigabe. Elkarrizketa setera joan aurretik, lau pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak errepasatuko ditugu. Alik eta erarik bizkorrenean, Magik 10 tanto bukatu ditu, atzera 4 eta Sakez 6. 2 tanto egin ditu Naro Agirrek, Ausaz bat eta atzera jota beste bat, eta galdutako beste 2 pilota izan ditu, Goiuri Zabaletak berriz. Sakez 4, Dejadaz 2, Txokoan bat, atzera 2, Zabalera bat, eta moztuta beste pare bat tanto ere egin ditu, eta baita beste bat biparetaz ere, galdutako 3rekin amaitu du Leitzarrak partida, eta Irati Zabalak tantorik ez du amaitzerik izan, galdutako pilotak berriz, 3 izan ditu Lizartzarrak, eta hau esan da, biharko partidari begira jarri beharko dute Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak, bihar bertan Leitzan izango baita txapelketa honen 12. jardunaldiko partida hartuko duen jaialdia, eta bertan jardun beharko dute Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak, eta jada biharko partida horretan pentsatzen hasiko direla pentsatzen dut, deskantsatzeko eta errekuperatzeko tarte oso laburra izango dute, baina ordu batzuen tartea besterik ez dute izango. Bai, eta Iratik. Hoi da, ez, onerako eta txarrerako azken, bueno, gaurkoan garaipena ez lortuta, bueno, biharko hori burun eukiko duelen bailen, bihar garrantzitsu izango da beraientzat puntu hori lortzea, gaina Goiurire etxen hariko da, beti berezi izaten da herrin bertan jokatzea, eta gogoakin seguru ongo dela partidu horrei ekiteko, ez? Eta aurkariei dagokienez, Magik eta Naroak datorren astean izango dute hurrengo partida okerrezpanako Mairen herrian Bergaran, eta haiek astebete pasatxuko tartea izango dute, 8 eguneko tartea atxeden hartzeko eta gorputzari buelta behar bezala eman alizateko, eta 8 eguneko tarte hori mesedegarria izango da Mairentzat eta Naroarentzat. Bai, alaxe da ez, bueno, aste honetan pixkoat indarra rekuperatu, sentsazioak astentzear entrenamendutan bildu, eta hurrengo asten prest ez, beste partidu on bat jokatzeko. Eta zenbakiak errepasatuta eta hauek esan da, bagatoz pixkanaka elkarrizketa setera. Eskuko mikro hartu eta bagatoz elkarrizketa setera. Maili eta Naroa, 4 partida jokatu eta hausi izan duzue 3. puntua, aurreko duela 2 aste, aurreko 2 partidak irabazi izan dituzten, eta gaur ere bai partida ona jokatu duzue, eta puntuarekin joango zarete etxera. Bai, bueno, hasieratik bazekigun partio zaila izango zala. Ze, bueno, Goiuri eta Irati azkenean ultimamente indartsua bizte, eta, bueno, hasieratik nik uste dute Naroetani partio ona indogula. Hasieratik nik uste dute sakiakin bentaji hartu dugula, gero berrio etorri jaugula, baina, bueno, nik uste bukaera arte sufritzen, puntuakin oso guztia izan. Lehen da bizteko partidan bezala, bigarren honetan ere ikusi dugu sakeak garrantzi ikaragarria izan duela, gaurko pilotalekuan asko ibili ohi da pilota, eta sakez 6 tanto bukatu dituzu, eta saketik bertatik zuloak zabaltzen hasi zarete zuek aurkariekiko. Bai, esan duten moduan, hasieran nik uste sakeakin asko asmatu dutela, saiatu naiz paretara sartzen eskerrera, eta, bueno, mosten, Irati mina itxeko, eta nik uste lortu dutela, eta, bueno, 6 tanto sakez, izan oso gustora. Zenbait honetan behar bada, aurrelariak sarret zintezten saiatu dira atzelariak euren arteko borroka pertsonal horretan, eta zuek sartu behar bazenuten, behartuta eta zeuen tokitik kanpo sartzintezten saiatu dira. Bai, saiatua Goiutani, bueno, atzean be laguntzez, azkenean Irati eta Naroa igual, tanto askotan igual nekia ikuste jaun, eta, bueno, saiatua atzera etortzen, bueno, laguntzeko, eta, bueno, izan indako lanakin oso gustora. Naroa, zuri dagokizunez, atzean askotan ibili duzu pilota, bizkarra erakutsi diozu une askotan Iratiri, eta behin ere atzera jota tantoa bukatzea lortu duzu, lan polita eginda joango zara etxera. Indako partidakin nik uste partida zer jo joka hor hasieran esan duen bezala sakiakin minaitia lortu dugu, baina gero behaiek hartu duen aurretik jarrez eskigo, eta, bueno, pixkat esan dezuna atza otatzen zehatzen itzan, Goiuri jokoan ez hartzeko. Eta bi bikoteak ere, zeuen pilotara lerratuta ibili zarete partida guztian zehar, bikote bakoitzari mota bateko materiala, komeni baitzitzaion. Bai, nik uste hasieran berotzen erabili bi pelota hartu ditu, eta hori dagoazan bisila bestia motelagoa, eta pentsau sakiak inda min gehiago egiteko bisila hartzia, behaien bikotetikan bisilena hartu du eta pisutsuena, orduan sakia atzea otatzezunia Goiurik pisu ikaragarria hartzezun, da, bueno, nik uste bilon bai guria eta bai behaien estrategia izan dela pixka saketin minaitia. Eta atzelari ontzat gaurkoan, defentsarako frontoi zaila.
Bai, pixat, pelota bisila zian da, frontoiare bisila da, eta hori izan dizutena, pelotak pixua handia hartzezun atzian, da zaketan asko sufritzen genuen. Eta hemendik aurrera suposatzen dut, datorren astean Bergaran izango duzuen partidara begira, hasiko zaretela laster. Bai, bueno, hori lehenengo pixka hartu. Gaurko puntua garrantzua zen, aurreko partida sopuertan behin kontra jokatu genuen eta galdu genuen. Ja, bost partida joka ditu, hau 3. puntua, eta bueno, puntu garrantzitsua zen sailkapenean aurra egiten hasteko. Eta 5-3 sailkapenaren aurre aldera joango zarete. Bai, hori da, bendik gainontzekoak gumaino partida gutxi joka dituzte, baina bai. Bengoz, oin, hasieran gaixi hasi ginean, biti bi galdu genitu, baina oin ja ondo goaz. Ederki ba, gozatu gaurko garaipenaz, eta datorren astean ikusiko dugu berriz ere elkar, Maili zerbait esan nahi duzu? Bai, nahi dutena esan da, bueno, nera amabakin, bueno, oin da 6 hilabete, bueno, sufridu zen hemen tripan gauza bat, eta, bueno, 6 hilabete gogor pasau ditugu, eta, bueno, partida honek berai dedikau, eta, bueno, patxo guztiak eman berantzat. Ederki ba, gaurko garaipena ari eskainia geratzen da, eskerrik asko neskak, eta hurrengo astean ikusiko dugu berriz ere elkar, Bergaran. Hau esek beraz, Naroaren eta Mailiren izak eta badatoz, zintzo garaipenik lortzerik izan ez duten Goiuri eta Irati ere elkarrizketa esatera. Goiuri Irati gaurko partidan pilotalekuak berak baldintzatuta sakek garrantzi handia izan dute eta sakearekin aurkariak nahasten saiatu zarete bi bikoteak, baina azkenean garaipenik gabe joango zarete etxera, punturik gabe. Bai, bueno, lehenbiziko sakea guritok ez dut, eta saketik, bueno, ni behintzat naiz gustoa hasi, deseroso, beraiek ongi hasi, gaina Maili Kriston sakekin hasi da, eta, bueno, hasieran, deseroso, jokuz kanpo bezala, eta, bueno, gero, pixkoat sartu ganen hor, bueno, behartu ditu pixkoat jokatzea, eta, bueno, gero erditik aurrea, berriz sakekin ikuste asmatu duela, eta gu jarri ezenek bigala. Aurre aldean jokoan hasten saiatu zara askotan eta tanto politak bukatuta joango zara etxera, zenbaki handiak, baina azkenean garaipenik gabe atze aldean sendotasuna erakutsi dute bi atzelariek eta askotan desaktibatu egin zaituztete, zuek urrundik eta behartuta sartu behar izango bazenuten. Bai, bueno, azkenean nik uste nire joko dela ez, aurrean pilotan hastea eta jokaldik itea, gaur batzuk ataie, baina alare hoin da puntu eraman barra zen gaur, garrantzitsu ez. Eta, beraiek nik uste partidu nahiko borobila induela, guk, bukaera hoi falta izan zaiu partidu borobiltzeko, eta, tanto hoik inda guztua, nik uste guztua, haitu naizela erditik aurrea, baina, hoi azkenen puntu ezen garrantzitsu eta beste alde hori da. Eta Irati zuri dagokizunez, zenbait unetan pilota gozatu ezin da edo gozakaitz ikusi zaitugu, eta askotan kexaka, pilota eskuan behar bezala ez zaizulako sartu ala? Hoi da, gaur tako gehiagio uste ez jarret, eta ezin gozatu ibili naiz, eta bestalde, frontoi ere lurretik enda asko atatzen zen, da Mailik saketik mine indu, eta hoi. Eskuetan tako gehiago jarri izanaren arrazoia zein izan da, eskuetako mina edo karga? Bai, zuloan euken da, itxagatik. Zuloaren ondorio beraz, hemendik aurrera bihar bertan izango duzu hurrengo partida, bihar aurkari Aino Arroiza Infante eta Leire Galeano, partida gogorra, Leitzako hori ere, baina gogoz prestatu beharreko, atxedenerako tarte laburra, baina biharkoa irabazteko gogoz joango zarete Leitzara, pentsatzen dut. Bai, hoi da, bihar beste partidu zail bat, Ainoak baita sakeetik enda min asko iten du, eta geho Leiratzen dena ekartzen du, oso segura da, eta partidu zaile, baina, agar irazta daukun. Goiuri, zuretzat azkena, bihar herrian hariko zara, Leitzako Amazabal pilotalekuan, herrian jokatzeak presio gehigarrairen bat jartzen ote dizu edo ohituta zaude herrian jokatzera? Berez, ohituen hau, askotan ibili naiz hor bai partidukta entrenatzen, baina, azken finen herritarrak ikusten jozola etortzen da bilela, urduritasun hori sartzen da, eta presioa bai notatzen dela herrin jokatzeatik, baina, azken finen, nik hoi frontonan ikuste ikasi dauketela nola den, eta gero partidun hoi notatzen den pixko bat. Edarki bihar zer gertatzen den Leitzako partida hartan, eskerrik asko eta bihar hartan eskak. Zuei. Hau, lau pilotarien adierazpenak eta elkarrizketak eginda beste set batera, beste gune batera etorriko gara. Emanaldiari bukaera emateko,
Gaurko bi partidak joan dira, lehendabizikoa espero baino asko azkarrago eta bigarren hau jada piloteatua izan da eta polita, puntua Mailerentzat eta Naroarentzat izango da eta jada hirurekin jarriko dira bostetik eta sailkapenaren goialdera egingo dute, Zestoarrak eta Bergararrak. Bai, ikusten zen ez. Eta hasieratik oso ongi jokatu du, bueno, gure kontrare justu-justun irabaztea lortu ginen, baina bueno, beraiek ere atera zezaken puntu hoi. Oso bikote sendoa osatzen du, arrakalai gabekoa, zulo guztiak tapatzen ditu bikotea, eta irabazi nahi lan handia da beraien kontra. Eta jada biharko jaialdi begira jarriko gara, bihar 12. jardunaldiko partida biak jokatuko dira Leitzako Amazabal pilotalekuan, maila nagusiko txapelketari dagoenean, promozio txapelketak atxeden hartuko du, eta ura datorren astean berrartuko dugu berriz ere Lizarran okerrazpanago, baina bihar aldez aurretik 11:00 aurrera Leitzako Amazabal pilotalekuan jaialdi aski polita jarria duzue, Ruiz da Infante eta Leire Galean olen partidan gaurko galtzaien aurka, Zabaletaren eta Zabalaren aurka, eta bigarrenean berriz zuei jokatzea egokituko zaizue, Iturriagari eta Orregotori, Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren kontra, jaialdi polita biharkoa. Nik uste bai ez, paperen gainen polita, gero ikusi beharko da pilotari nola erantzuten duen, bueno, Goiurintzat berezi den bezala, niretzat ere berezi izanen da berriz jokatzea, eta bueno, saiatuko gadenak pilotari guzti maila ona ematen, eta pilotazale gozatzeko aukera daukean, ez? Goiuriri egin diodan galdera bera ingo dizut zuri ere, presio berezirik, presio gehigarririk erantzten aldizu herrian bertan aritzeak. Bai, ezberdina izaten da, ez? Azkenen, bueno, hurbiltzen den jendeare ezauna izaten da, azkenen, bueno, beste giro bat sortzen da, herrie beti da herrie, honeako eta txarreako, eta bueno, ez gustora joanen Amazabal pilotalekura, eta partidu honak ikusteko aukera da hon. Nola ikusten dituzu biharko bi partidak? Bueno, lehenengo partidun egia da, bueno, Goiurik eta Iratik puntu hori beharko duela edo bilatu nahiko duela, aldi beren Ainoak eta Leirek aurrekoan lortutako garaipenakin konfiantzakin ikuste kantxaratuko diela, partidu bete-beteko ikusten dut alde hortatik, eta oso ireki ez. Eta gero, bueno, bigarren partidun gure partidun, bueno, Andrea eta Olatzek badakiu ez, biko Olatzek tartea handia irikitzen du pilotalekun, Janak erantzun barko dio pixkoat ez, golpe zitalorrei eta nik aurren hartzen duten alaba bukatzen saiatu ez. Biharko aurreikuspenak eginda, ikusentzuleak ere, bihar jaialdirako zain geratuko direla pentsatzen dut, edo behintzat zainez dira, gonbita egina geratzen da, bihar Leitzan izango den jaialdi hori ere, YouTuberen bidez zuzenean, edo astelen gauean Hamaika Telebistaren bitartez, jarrai dezazuen lehen partidan bihar, esan bezala. Ainoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano izango dira Goiuri Zabaletaren eta Ireti Zabaleren aurka, eta bigarrenean berriz, Andre Aldaregiak eta Olatz Ruiz de Larramendik jokatuko dute, Jere Iturriagaren eta Oiana Orbegozoren aurka, 11:00 hastekoa da biharko Amazabalgo jaialdia, eta ezeren okerrik ez dela behintzat, 11:00 inguruan antxe izango gara, zuen zain Leitzako Amazabal pilotalekutik zuzenean, plazera duzue, bihar arte, arratsaldeon, Iruritatik. Bihar arte.